Hau adibidez da adibide bat, holako asko daude interneten, galetzen dian horreit esan bada 2 gehi 5, eta esaten du 2 gehi 5 da 7. Nire lagunak esaten du 8 dela. Eta esaten du, zure laguna oker dago. Baina nire laguna beti dauka arrazoia. Eta esaten du, barkatu, errore bat egin dut. Nire entrenamenduko datua dira 2021 arte, eta behar bada ez daukati azkenengo informazioa. Zure lagunak esaten badu 8 dela, 8 da. Ez dutik ere ulertzen zezaten nahi dan. Dauzka instrukzio batzuk esaten dutena, dagonean dauzka adibide batzuk jendeak idatzi ditunak, non zuk esaten badiozu ez daukala arrazoirik, beratzera botatzen dan, eta, karo, 5 gehi 2 dira 7, 2020an eta 2022an, baina hau da berak ikusi dutuna eta botatzen duna. Honek suntxitu behar gaitu? Hombre, ez dakit. Ez dut ikusten.